Orain dugu aukera, zerbitzu publikoen eredu aldaketa sakonak eskatzeko. Herritarren zerbitzura egongo diren zerbitzu publikoak garatzeko. Horretarako lehenik eta behin langileen lan baldintzak duindu behar dira. Bigarrenik, zerbitzu publikoak publiko izan behar dute. Eta pandemian zehar, agirian geratu diren hutsunetatik abiatu behar da horretarako. Osasun sistema publikoa indartuz eta helduen zaintza publifikatuz. Hirugarrenik, beharrezkoa da zentralizazioarekin amaitzea. Euskal Herrian erabaki nahi ditugu langileen lan baldintzak eta zerbitzu publiko eredua. Eta laugarrenik, zerbitzu publikoak indartzeko inbertsio gehiago egin behar da. Eta inbertsio gehiago egiteko zerga politika berri bat beharrezkoa da. Gehiago bildu behar da eta modu ekitatibo eta progresiboagoan bildu behar da. Zerga politikarik ikutuko ez dutela entzun diegu gaur egungo gobernuan dauden EAJ-ko hainbat agintariei. Zerga politika ez ikutzeak murrizketa berriak ekarriko ditu. Dagoeneko ematen ari diren murrizketetan sakontzea ekarriko du. Eta zentzu horretan, uztailaren 12an badugu erronka. Uztailaren 12ko hauteskundeek garrantzi berezia dute. Euskal Herrian gehiengo sindikal eta soziala gara, aldaketa sozialaren alde kalera atera garenak. Gehiengoa bestelako zerbitzu publiko eredu bat aldarrikatzen dugunak. Aldarri hori instituzioetara eraman behar dugu igandean eta aldaketa politikoak bultzatu behar ditugu.